Sarean zehar 152. Bai, entzun berri duzuenez, pizkat normaltasunera bueltatu gara. Programa honetan Borja esango dugu, bai gure zenbakiak esaten, bai berrien atalean berriak komentatzen. Beraz, berri ona hasierarako sarean zehar honetan. Berri ona ere, berrien atalan komentatuko ez duguna, baina bai ere azpimarratzekoa dena, izan da Spotify aste hauetan publiko egin dituen datu batzuk. Konkretuki esaten dute podcasten kontsumoa 106 hasi dela Espainian azken urtean. Eta berrian aipatzen dituzten datuen artean, batzuk oso interesgarriak daude. 106 horretatik aparte dela kontsumoa bikoiztu egin dela, vale? Beste datu bat dago hor, Espainiako erabiltzaileen 180 baino gehiago entzuten duela podcast bat edo gehiago Spotifyn. Gainera aurten gehiagia ziren kategoria albisteena izan da, non podcasten kontsumoa 130 igo den. Datu hauek ezagutu ditugu pasaden irailaren 30ean ospatu zelako podcastaren nazioarteko eguna, eta beste plataforma batzuk ere bere datuak ezagutarazi dituzte, ikusteko podcasta, baita ere osasun onenean behintzat dauela. Hau esan da, martxan jarriko dugu edizionetan sarean zehar. Susmatzen dut berriak irakurrita pizkat monotematikoak izango garela, dena den, saiatuko gara beti bezala, teknologiari buruz hitz egitea eta seriotasun gutxi izatea, entretenimendu eta dibertsio pizka bat jartzeko gai hauei. Beraz, has gaitezen. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Hasieran entzun duzuen bezala, sarean zehar honetan, gutxi gora bera normaltasunera, esan genezake normaltasunera bueltatu garela, eta normaltasuna ematen duen pertsona programa honetan, dudarik gabe, Borja Arbosa da. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Laugarren denboralditik ona, egitura eta zentzua, esango du, zentzua ematen duen pertsona hemen daukagu, bere berrien atalarekin eta bere iruzkinekin eta bere iritzeekin ere zentzu pizka bat jartzen duzu programa honetan, hori egia da. Eskerrik asko. Hasiera honekin ja hobeto sentitzen naiz nire. Claro, hombre. Lanarekin hainbeste ja denboraldi pasata. Hombre, esan behar bada, esaten da, eta listo. Eskerrak ere esan behar dugu, gaizka pasaden programan egin zuen lanagatik, behar denean ere, bera hor dagoelako. Borja, pentsatu dut, programa honetatik aurrera, hau da, denboraldi honetan diamaika pizka bat aldatzea, haber zer deritzozu. Berriak denboraldi honetan nik ekarriko dizkizut, bale? Orduan, zuia edukien zuzendaritza horretan, ez dizuna soldatarik ematen, baina edukien zuzendaritza horretan daukasuna, zu zentzura egingo duzu. Hau da, ni ekarriko ditut berriak, zu aukeratu zeintzuk komentatu nahi dituzun, eta orduan
pasaden denboraldian egiten genuen dinamika alderantziz egingo dugu. Nire soldata murriztuko da? Ez, zure soldata ez da aldatuko, lasai. Bai. Ez da gehituko, ez da aldatuko. Orduan, zu esan ze komentatu nahi duzun, eta ni komentatzen ditut, irakurtzen ditut berriak, eta komentatzen ditut. Orduan, filtro zensura gaia... Zurea da, denboralde honetan. Wow. Bai. Esan behar dizut, egia dela lana kentzen dizudala, baina poterea eta ardura ere izango duzu. Orduan, soldataren kontua ez da aldatuko, gutxi gora bera berdin. Nire ordezkariak ondo negoziatu zuen nire kondizioak negozia. Berriro ere hemen egoteko orduan. Ardura gehiago, lan gutxiago, bai. Bueno, gutxi gora bera horreka mantentzen. Hori, urrengo baken batean kontatu beharko dugu nola joan ziren negoziazioak ni programa honetan berriro ere renovazioa sinatzeko. Nahi duzunean, baina bueno, baken dena den Euskal Digitalen Twitchen arpidetzen diren pertsonentzako da bakarrik, orduan, horiek bakarrik entzungo dute historia. Arpidetu zaitezte, twitch.tv/Euskal Digital. Ni egin dut. Egin duzu? Bai. Hilabete honetan ere? Bai, Amazon Primeekin? Gaur egin dut. Perfecto. Ez genuen, ez daukagu zuzenezko emisiorik hemen sarean, baina hor dago. Dena den, zeri buruz hitz egingo dugu gaur? Hasteko hitz egingo dugu Google buruz eta gero Google buruz eta gero Google buruz. Hau da, programa honetan izango dugu Google hasta en la sopa, gaztelera esaten den bezala. Eta lehenik eta behin Google berri txarrak, ez taldea, baizik eta berriak, ekartzen dituelako, konkretuki Stadiari buruz. Bai, horrela da, Googleek iragarri du itxe egingo duela Stadia, hau da, odeian bideojokoekin jokatzeko zerbitzua. Esperotako arrakasta lortu ez duela argudiatuta, hau da, esan dute haiek espero zuten arrakasta hori edo, batez ere suposatzen dut diru kontua izan dela, ez dutela sortu, orduan urtarriaren 18an itxiko dute zerbitzua. Blog ofizialean publikatutako iruzkin batean, Phil Harrison, konkretuko zerbitzuko zuzendariak, azaldu du itzuli egingo dietela erabiltzailei plataforman gastatutako dirua, bai hardware eta bai software erosi badute ere, hau da, Stadiara sartzeko Google Chromecast eta mandoren bat erosi baduzu ere, dirua bueltatzeko aukera dago, vale? Zerbitzua 2018ko abenduan abiatu zen, beta itxiaren formatuan, normalean egiten duen bezera, eta kontsolarik edo ordenagailurik gabe jokatzea albidetzen du, kakotxean artean, hau da, ez duzu kontsola edo ordenagailu potente bat behar, baina hardwaren bat egon behar da bideo seinalea jasotzeko, eta kasu honetan Chromecast bat. Zure mandoaren zera bidaltzeko zerbitzarietara. Odeia, gogoratu behar dugu, kakotxen artean odeia deitzen duguna beste zerbitzari bat dela, eta jazta. Vale? Googleen esanetan, zerbitzu horretan garatutako teknologia beste hainbat esparrutan erabiliko dute orain ala nola YouTubeen. Eta nik uste dut, kasu honetan, hau dela Googleen gakoa. Hau da, haiek eta gainera alde askotan egiten duten kontua da, ez? Haiek garatu nahi dute teknologia bat eta beste enpresek garatzea ere nahi dute, orduan bide bat irekitzen dute, bide hori agortzen denean, edo haiek ikusten dutenean bide hori haientzako agortuta dagoela, zerbitzua itxi, eta listo. Horretarako daukazu ez dakizen bat enpresa, Alphabet bat barboan sartuta. Claro, orduan, haiek uste dut nahi zutela konkretuki zerbitzarientzako grafika hardwarea edo grafiko hardwarea hobetzea, eta horretarako alde batetik zerbitzu bat martxan jarri behar duzu, kompetentzia zorrarazteko, kompetentzia hori zorrarazten duzunean, Microsoft edo Sony sartuko dira zerbitzu hori ematera ere, orduan haiek ere esango diete hardware fabrikatzailei, oie,
bideografikak behar ditut, baina ez ordenagailuentzako, baizik eta zerbitzarientzako askoz potenteagoak, eta horrekin lortzen duzu beste gauza batzuen artean produktu mota hori sorraraztea, ez? Bai. Eta hori esan duten bezala ondo datorkie YouTuberako bideoprozesamendua egiteko. Bai. Berri hau kontatzeko hobeto izango litzateke hemen gaizka egotea, baina bueno, gehiago jakin nahi baduzu edo gaizkaren iritzia jakin nahi baduzu estadiari buruz, bai da ere, Jon Laizeteste azkenengo Gaming Room entzutera, bai. eta jakingo duzu. Dena den, ideia, nire iritzia ez da ideia txarra dela, baizik eta momentu honetan ez dagoela hainbeste azpiegitura ondo, kompetentzia ondo egiteko. Hau da, zein da ideia? Hainbat pertsona casual deitzen dena bideojokoa munduan, hau da, bideojokoa jokatzen dituztenak, bai, gustatzen zaie bideojokoak, baina agian ez 3 ordu sartzeko egunero, edo agian ez 3 ordu sartzeko astero, baina noizbeinka jokatzeko. Vale, pertsona horiek bideokontsola bat erosiko dute? Ez dute bideokontsola bat erosiko zen, ez da pentsatzen dute, ni agian 3, 4, 5 bideojoko jokatuko dut urtero, eta horretarako ez dut 400, 500, 600 euro PlayStation, Xbox edo PC bate potente bat erosteko. Orduan, zer egingo dugu? Jarri oso presio merke batean, da, Chromecast 60 euroren truke erosi dezakezu, mando bat, baina estadiaren mandoa zein mando Bluetootharekin kompatible bada, bateragarria bada nahiko, eta ez duzu bideojokoak erosi behar, baizik eta streaming plataforma bat izango balitz bezala, zuk hor suskripzioa ordaintzen duzu, eta arpidetza ordaintzen duzu, eta hainbat bideojoku dauzkazu jolasteko denbora errealean, hori da gakoa, denbora errealean, bai, streamingean edo nube batean egoteko, bai, ondo, zuk ez dauzkazu hor, baina interneteko konexio potente bat ez badaukazu, jolasterakoan, zuk mando baten botoia sakatzerakoan, eta gero ja gertaera ikusten duzunaren momentuan, agian 2 segundu pasa dira, eta horrela esperientzia posible. Claro, hori da kontu honen, arazoa, duela, ez dakit zergatik, arte honetan pizkat retro nago beste urteetara joaten, duela 15, esango dut, 15 urte gutxi gora bera, jokuak deskargatzean hasi zenean, Steam hasi zenean, eta PlayStation 3 agertu zenean, ja bideojokoak eguneratzeko aukera zituzte eta hor, hori zen aipatzen zen arazoa, ez bazen eukan zure etxean internet konexio on bat, abiadura ona duen konexioa, sistema hori ez zuela aurrera joango, ezta? Kasu honetan, streamingaren kasuan berdin, baina baita ere esan behar da Google ez dela bakarra. Hau da, haiek bere zerbitzua izten dute, baina Microsoft eta Sony haien horrelako zerbitzuekin aurrera jarraitzen dute. Orduan, aurrera jarraitzen dute, baina Sony eta Microsoft daukate Xbox edo PC edo PlayStation. Hau da, hardwarean arloan ja eskatzen dizute 300 eurotik gora. Bai, baina eta almazenamendu sistema. Bai, baina uste dut Xbox Game Pass Unlimited nola deitzen den hori, horretara erpidetzen bazara, ez duzu kontsola fisikoa behar, edozein ordenagailuarekin horrelako... Ordenagailua behar duzu. Bai, baina ordenagailua ez da oso potente izan behar, streamingen jolasteko. Edozein bideojoko AAA bat jolastu aldezakezu patata ordenagailu batekin?
Bai, suposatzen da baietz. Suposatzen da? Claro, streaming zerbitzu bat delako Stadia bezala. Orduan, esan dakoan, niretzat bide bat ireki dute, haiek ikusiko dute haien interesentzako ez daukala garapen gehiagorik, baina guztion interesako ziurrenik bide gehiago izango du eta ikusiko dugu hau agian urte batzutan ikusten dugu berriro, bueltatzen da txapa moduan. Bueltatzen da txapa moduan. Bueno, bai, errealitate virtuala ez bezala, adibidez. Bueno, beste berri bat komentatuko dugu orduan. Googleekin jarraitzen dugu edo? Googleekin jarraitzen dugu. Bai, Google Chromeekin adibidez. Bai, Google Chromeekin. Esan behar dugu orduan, Googleek bere nabigatzailean Google Chromeen iragarkiak blokeatzeko luzapen garapenena oztopatzeko planei eusten die. Eta datorren urteko urtarrietik aurrera ezingo dela erabili. Hau da, 2023an haien mekanismoak saltuko du konkretuki zeintzuk diren mekanismo horiek martxan jarriko dute nabigadorean ez izateko blokeatzeko estentzioak, blokeatzeko luzapenak. Konkretuki hauek Mountain Vieweko konpainiak egiten du manifest deitzen den dokumentuaren bitartez hor jartzen dute luzapen bat, estentzio bat ze egin alduen eta zer ez, eta konkretuki definitu dute laburki azalduta web request API espezifiko bat erabiltzerakoan ezin dela webgunea aldatu. Orduan ezin baduzu erabiltzaileak ikusten duen webgunea aldatu, ezin diozu iragarkiak kendu. Eta horrekin proposatu duten aldaketarekin azkenean prozesua suposatzen da transparentea dela, baina ez da hain transparente. Haiek proposatzen dute aldaketa bat Chromiumen, haiek Chromium kontrolatzen duten ez aldaketa onartzen dute, eta gero aldaketa hori Google Chromen sartzen dute. Orduan, aldaketa horrekin 2023tik aurrera, hau da, 2 bertsiotan, Chromeko 2 bertsiotan, iragarki blokeatzaile hauek ez dute funtzionatuko. Galdera bat daukate beninigo. Aldaketa hau dirudienez Chrome nabigatzailea aldatuko du, baina nire adibidez aukera beste nabigatzaile bat mugitzera izaten bada, posible litzateke beste nabigatzaile batean izena jarriko ditugu arazo berdinekin aurkitzea? Depende. Hau da, zein bai, zein ez? Zein bai, zein ez. Nabigatzaile nagusien artean esango lau bost aipatuko ditugu: Microsoft Edge, Google Chrome, Safari, Firefox eta Opera. Vale? Hau bosten artean Google Chrome argi dago aldaketa egingo duela. Microsoft Edge azkenean Google Chromiumen asko oinarritzen da, baina haien aldaketa asko ere sartzen dituzte. Orduan ziurrenik ezaugarri hau kenduko dute, ez dakit. Alde batetik egia da Microsoft uste dut ez duela iragarkiak saltzen, barkatu. Orduan haiek ez dute interesik bereziki iragarkietan, baino beste aldetik egia da haien nabigatzailean erabiltzaileek daukaten esperientzia harik eta gehien kontrolatu nahi dute. Orduan Google Chrome aldaketa hau egiten badu ziurrenik etxen ez dela aldatuko. Dena den ze mailean sartuko dute, mail nahiko sakonean sartzen dute aldaketa hau eta lusapenen arloan sartzen dute. Orduan izan leike kasu batzutan etxen ziurrenik aukera izango dute, baina Operan baita ere Chromiumen oinarrituta dagoen nabigatzailean ziurrenik aldaketa hau ere ikusiko dugu. Orduan iragarki blokeatzaileak ez dira funtzionatuko. Safari bere bidera doa, Apple beste bide bat
jarraitzen du, gainera Safari ja ez dago eskuragarri parkatu Windows entzat, orduan Safari Appleen erabiltzen baduzu edo ez duzu erabiltzen, eta hor independiente bezala geratzen dena izango litzateke Firefox beste garapen bide oso ezberdina eramaten duelako. Orduan aldaketa hau non ikusiko dugu Chromen ziur, Operan uste dut baietz, Edge nabigatzelean uste dut ezetz, Safarin eta Firefoxen ziurrinik ez. Zergatik egin du galdera garrantzitsua da ikusteko Google ze posizio ez monopolistikoa, baina zenbat merkatuaren zenbat azala baino gehiago kontrolatzen du, claro. Edo tartaren zenbat parte edo zati daukan. Claro, gainera, esan dugu Safari bere bidera doala, baina ez da guztiz egia. Safari partekatzen duelako Google Chromekin bere errenderizazio motorea. Hau da, nola ikusten direk webguneak eta ze herramienta erabiltzen diren webguneak erakusteko, bi kasuetan berdina da eta gero Edgen eta Operan baita. Orduan, entre comillas independiente da, baina benetan ez. Orduan ez da egia esan da, ez da gaur egun daukagun posizioa, ez da posizioa. Kontu guztietaz aparte, edo komentatu ditugun kontuetaz aparte, ez dakit datuak bilatzen ari dituzun Borja, baina nabigatzaileen erabiltzaileen portzentaian Google Chrome erdia baino gehiago, ez dakit zenbat gehiago, askoz gehiago edo pizka bat gehiago den, baina gutxi gora bera erdia baino gehiago daukate, orduan posizio oso arriskutzan daude. Pizkat Internet Explorer duela 20 urte zegoen bezala. Igual pizkat gutxiago beste kompetidore dauzkatelako, baina egia da Google Chromeen poterea gaur egun oso sondia den. A ber, nire iruzkinaren lehen atala hortik doa. Zergatik, entzuleak adibidez bere aukerak baita ere hobeto pentsatzeko. Hau da, ni hau ez bazai gustatzen, baita ere alternatiba daude, baina zeintzuk bai eta zeintzuk ikusi beharko dugu. Bestalde, pizka bat testu inguru gehiago emoteko berri honi. Adblock kasua, uste du komentatu behar dugula. Zer da Adblock edo Adblock Plus? Adblock Plus estensio bat izan zen, orain dela urte ja hainbat urte, polemika handia izan zuena, zergatik egiten zuelako orain Googleek egin nahi duena eta pizka bat maltsurra bihurtu zelako. Konkretuki, lista negra edo lista beltz hori non sartzen duzuzuk ez onartzen ez dituzun edukiak, kasunetan eduki publizitarioak eta eduki hoiek kentzen zituen, kasunetan publizitate blokeatzaile bat hori da egiten duena. Baina eske lista beltz hori beraiek kontrolatzen zuten eta beraiek diruren truke lista horretan sartu edo kentzen zizuten zuk enpresa bat bazeneukan hor hosting batekin eta publizitatearekin. Ordain, atzetik ordaindu eta lista horretik kendu eta horrela zure publizitatea ikusi. Eta gainera Google saltzen du publizitatea, ez bakarrik, claro. bere errentagarritasunaren ez dakit zenbat, baina ziurrenik portzentai handi bat da publizitatea saltzea. Ez dugu pentsatuko Googleek bere publizitatea leku oberenetarikoan jarriko duela blokeatzaile bat eskentzeko eta hirugarren enpresen publizitatea hor lista beltz batean ez direla egongo. Naiz eta edo ikusiko dugu Google ordaintzen badiete hirugarren enpresa horiek hor ez egoteko. Hau da, gehiago kontrolatzea da beren posizio dominantea. Claro. Datuak bilatu ditut, Chrome gaur egun erabiltzaileen 75% eramaten du, Safari 18%, Edge 4%, Firefox 3,14% eta Opera 2,25%. Orduan, beitu, horrek ja esaten du dena. Potere oso handia daukate Googlekoak nabigatzaileen
kontuetan. Eta potereari buruz hitz egiten dugunean ere, hitz egin behar dugu poterearen kontra doan superheroia, hilabetero berriak ematen diguna, hori da Europar Batasuna. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta Europar Batasunaren berrian, suposatzen dut hau zera hurrengo berria. Bai. Europar Batasunaren berrian. Testu inguru gehiago eman behar diogu. Europar Batasuneko auzitegi orokorrak berretzi du egin duen Europako batzordeak 2018an esarri zuen 2018an markatu 2018an esarritako izuna sistema eragile mugikorren eta biaketa zerbitzuen merkatuko leia urratzeagatik. Hala ere, esan dute multa hau izango dela irakurri. Ez dut Lau mila 125 milioi eurokoa. Hori da, Bruselaren arabera, konpainiak pakete moduan eskaintzen zituen aplikazioak eta zerbitzu mugikorrak eta fabrikatzaileek ezin zuten banaka Play Store den da erabiltzeko lizentzia eskuratu. Hau da, Play Store nahi baduzu, Google Search eta Googleeko beste aplikazioak ere izan behar dituzu zure erabiltzaileen mugikorretan. Hau da, Google Search bilatzera eta Google Chrome nabigatzera ere sartu behar zituzten bere gailuetan. Zenbat aldiz entzun dugu hau? Hau da, guda hau jadanik jakiten dugu Microsoftekin. Hasi zelako, hau da, zure ordenagailu bat Windowsekin sartzen baduzu, Internet Explorer por defecto. Internet Explorer eta gero izan zen Windows Media Player. Eta azkenean bi bertxo egin behar zituzten, bata izan zen Windows XP-koa eta besta izan zen Windows 7-koa, bi ezaugarri hori kentzen edo behintzat erabiltzaileari aukera argia ematen. Ikusi genuen bere momentuan zan bezala Microsoftekin eta Googleek argi dago bide berdina jarraitu duela azken izuna ala ere apur bat murriztu da, hau da, izun originala 4.343 milioikoa zen eta azkenik geratu da 4.125, hau da 200 milioi euro hortik ja kendu dizkiete. Baina bueno, sari bat Google bai. Beste kontu bat komentatzera pasatuko gara, gainera uda honetan standa pizka bat izan duen kontua, adimen artifizialaren kontuak, baina konkretuki azken hilabetetan, azken bizpairu hilabetetan ikusi dugu nola adimen artifizialaren laguntzaz irudiak sortzeko sistemak nahiko estandadin dutela eta haien artean famatuena izan da DALL-E, baina beste batzuk ere ikusi ditugu edozein motatako irudiak sortuz. Bizpairu sistema ezberdin erabiltzen dira azkenean emaitza zehazteko, baina Twitterren ikusi dugu denetariko irudiak nahiko kuriosoak demostratuz ze egin dezaken adimen artifizial bat. Egia esan da ere, gaur gure programan jarri dugun irudia, gure webgune berrian, por cierto, jarri dugun irudia programa irudikatzeko adimen artifizialen bidez sortu dugu, nola izan da prozesu hori, Borja? Prozesu hori oso erraza izan da, konkretuki DALL-E erabili dugu, inteligentzia artifizial hau, hala ere, nik pertsonaki esan badu frogatu dudala DALL-E, frogatu dut Midjourney eta baita ere frogatu dut Stable Diffusion, zen eta inteligentzia adimen artifizial hauek ja aske bihurtu dira, jadanik bi urtez euskaten beta pribatu batean. Orduan ja, mireki dira, edo nor frogatu dezake. Nola? Erabilera oso erraza da
behingoz, baina gero komplikatzen da, depende zen lortu nahi duzun. Erabilera da, zu testu deskribapen bat egiten duzu, ze lortu nahi duzun, adibidez, kasu honetan gure irudia lortzeko, deskribatu dugu mandu bat jokatzeko, bideojoko mando bat bitan apurtuta, eta baita ere esan dugu marrastea fondo gorri batean, eta sistema edo modu artistiko realista batean. Hau da, beste modu artistiko bat eskatu alduzu, ez dakit, Van Gogh bezalakoa, adibidez, edo kubismo, edo pintura al oleo, edo, bueno, nahi duzuna. Eta fondo beste kolore batean, edo, ez dakit, nahi duzuna, zu horrela deskribatzen duzu, eta 10-15 segundutan dauzkazu lau aukera, hau da, adimen artifizialak marrasten ditu lau aukera desberdin, eta zu hortik aukeratzen duzu nahi duzuna. Edo batetik aukeratzen duzu horrelako zerbait beste lau botatzea. Hau da, jarraitu... Horrela, entrenatzen da, adimen artifizial hori bere emaitzak zehatzagoak izateko. Bai, zu nahi duzuna, azkenik lortzeko, kasu askotan, 3-4 saiakera egin behar dituzu, eta deskribapena pizka bat hobetzeko. Astea erraza da, baina esan duda bezala, lortzea zu justu pentsa zure burmuinean daukasun irudia agian ez da erraza. Hala ere, Midjourney Dali inteligentzia adimen artifizial hauek ez daude bakarrik artearen arloan, baizik eta azkenengo hilabetetan ikusi ditugu ez dakit zenbat beste arlo adibidez, Nvidia enpresak adimen artifizial bat aurkeztu du 3D pertsonai eta objetuak bihurtzeko edo metabertsoan eta hor sartzeko. Bai, kasu bat da. Apple ere erabiltzen du adimen artifiziala bere azken iPhonean pertsona bat bere fondotik kentzeko edo bueno, irudi edizioak egiteko. Bai irudian, bai bideoan gainera, hori oso interesgarria dela. Ere Googleek anuntziatu du jarriko duela Google Mapsen bizio inmersibo bat, baita ere adimen artifizial bat erabiliz. Eta sinema arloan Bruce Willis aktoreak anuntziatu du bere pertsona eskubideak marka bezala saldu du bere pelikulak edo spot publizitateak bera agertzea, baina ez bera bezala, baizik eta ordenagailu bat egiten du beraren irudia adimen artifizial bat erabilita. Hau da, claro, azken kontu hau oso interesgarria da, suposatzen da zure irudi eskubideak eman behar dituzula horrelakoak egiteko, azkenean gero jartzen gareako deepfake edo eta horrelakoetan non agertzen den irudi bat zuk esarena edo inoiz esan ertuzun hitzak esan da edo horrelakoak. Anekdota bat bezala, badakizu zer marrasten dute pertsona batzuk Midjourney nik ikusi nuen, erabilita Putin eta Zelensky beso bat moten. Musuka Putin eta edo Putin eta Erdogan. Ai, ama. En fin, hori oso zahar. Horrelako irudiak oso zahar. Baina, behitu zer gehiago, jatetxe batean jartzen dute jatetxe baten kartan, kasu batzutan, adimen artifizial bat esaten dizuzu zer nahi duzuna jan. Claro, nire galdera batez ere Bruce Willisekoarekin eta irudiekin batez ere da zein den ze faltsu bihurtu alden zein den irudi hauen limitea oinarrizkoagoan zein da irudi hoien eskubideak, hau da, zein da irudi hori erabiltzeko lizentzia? Bakoitzak badauka bere lizentzia eta baldintzak, adibidez Midjourneyk esaten du, Midjourneyren nik irakurri nituen baldintzak, zuk doainezko planak badaukazu, ez baduzu ezer ordaintzen, egiten duzun edozein irudi komunitarioa da.
Hau da, edonork erabili dezake free lizentzia batekin, hau da Creative Commons bezalakoa. Ja, ordaintzen baduzu, aukera daukazu zure irudiak izateko pribatuak. Daliren kasuan ez dut hainbeste irakurri, baina gutxienez esaten du zuk egiten dituzun irudia komertzializatu al dezakezula. Hau da, zuk erabili alduzula irudi horiek zure produktuan eta gainera produktu hori monetizatzea posiblea da. Badakizu kasu askotan Creative Commons ez da lizentzia bat. Bueno, entzungo duzu gure irratza jo hau partekatu berdin eta hori nahi duzun lizentzia batzuk komertzializatzea posiblea egiten dute, beste batzuk ez. Bai, eta gainera gero egin nahi duzun edozin erregistro edozin lizentzia erreserbado edo horrelakoak depende ze realdean onartu izan behar da, eta kasu honetan hemen daukagun berrian komentatzen da Amerikako estatu batuetako egile eskubideen bulegoak Zaria of the Down lanaren erregistroa eman diola bere esan duten dela bere autoreari Chris Castanova artistari adimen artifizial baten laguntza sortutako eleberri grafikoa delako. Laguntzaz, hau da, adimen artifiziala ez du eleberri guztia sortu, baizik eta artistak esan dio ze marrastu behar duen, eta adimen artifizial hori bakarrik marrastu du artistak esan dakoa. Castanova kasunetan Midjourney adimen artifizialean oinarritu zen, testu batetik irudi artistiko sortzen baititu, bere Instagrameko profilan esan duenez, une oro argia izan zen adimen artifizialeko tresna horren erabilerari buruz, baita obraren azalean ere. Ars teknikan adirazi duenez, Midjourneyk partzialki lagundu zuen eta ez erabat azken emaitzan, hau da, azken ikusten den, bere obran ikusten den azken emaitzan bera ere marrazketak edo aldaketak egin izan ditu. Hala ere zein izango zen diferentzia azkenean marrazkilari pertsona bat ordaindu eta zure ideiak marrazten baditu eta zuk sartzen baditu zure komiki horretan edo nahi duzun novela grafiko batean. Hau da, zein da desberdintasuna, baina kasu honetan Amerikako estatu batuei zaio bostasola, orduan, baina beste herrialde askotan eztabaida hau izango dugu eta araudiak noski aldatu behar izango dira. Eta begira, teknologia eta legeak bat egiten direnean, normalean gu hor gaude eta bereziki gustatzen zaizkigun berriak dira. Komentatuko ditugun berriak izango dira. Titulol. Guazen titulorera eta ja momentu honetan zure kargu guztia hartzen duzun momentua da, beste berri guztiak zuk aukeratu dituzu Borja, baina hau konkretuki ez didazu erakutsi, orduan nire erreakzioa momentu honetan naturala eta guztiz momentukoa izango da. Konta iguzu. Baitu Inigo, esan dut programa honetan Google izango dugula hasta en la sopa, eta titulol Google dauka protagonista, baina ez kaso honetan Google baizik eta baina bere enpresa nagusia Alphabet. Alphabet barruan dagoen enpresa bat, deitzen dela Wing, dronak jartzen ditu enbioak egiteko, badakizu ideia maravilloso ikusiko duguna zoragarria zoratuen ideia hobeto esan da. Kasu honetan dron hori istripu bat izan zuen tendido elektriko batean eta 2000 pertsona argiri gabe utzi zuen. Dron frigitu bat izan genuen momentu horretan? Bai, kasu honetan Brisbane, Australian hori gertatu zen eta dron horrek zutan geratu zen ja frigitua eta 2000 pertsona argiri gabe. Hori da dron baten arriskua, gainera kasu askotan ez delako kable elektriko batzuk ez direlako oso argi ikusten. Autoei noiz binkare gertatzen zaie Espainian gero eta gutxiago, baina kale baten alde batetik bestera kableak izatea duela urte batzuk nahiko ohikoa zen eta istripua gertatzen
ziren. Badakizu zer den arazoa, airepistak ez direla egiten. Ja. Ja, justu, dron bat edozein lekutatik pasa alba da, badakigu hemen gutxienez Espainian ordenantza municipalak esaten dute leku urbano batetik ezin direla pasatu, baina imaginatu kotxeak bezala airepista bat egiten dituzula eta hortik bakarrik pasatzen dira dronak, orduan hortik geisten badira ezer ez egotea. Ja. Adibidez. Ba, hori dronen kasuan ez da sortu momentuz. Egia da, horrelako lekuetan, hau da, Australia eta Estatu Batuetan egiten ari direla froga horiek batez ere... Terreno asko dauketelako. Bai, hori da, oso, bueno, alo ancho erekitzen duterako. Hemen oso arrisku izango litzateke, hemen puntu batean jende asko gaudelako. Normalean. Ba, oraino orduan berrien atala, Borja, espero dugu bi aste barru berriz zurekin bat egitea, eta zu aukeratzen dituzun berria komentatzea. Horrela espero dugu guztiok, eskerrik asko Inigo, eta entzule guztioi urrengo programar arte. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Berrien atalekin eta titulo honekin bukatzen dugu sarean zearen edizio hau. Beti bezala eskerrak eman behar diogu Borja Arbosaz aparte, baita ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan eta ekoizpenean dagoena, eta baita ere irratietan emisioa posible egiten duten ekoizpen eta teknikari taldeei. Bukatzeko, aipatu behar dizuet ere, gure webgunea pizkat aldatu dugula, sarean zehar.eus webgune hori orain Euska Digitalen webgunean integratuta dago, eta eduki guztiak Euska Digitaleko webgunean eskuragarri dituzue. Beraz, helbidea ez da aldatzen, sarean zehar.eusen dauzkazue eduki guztiak, baina ikusiko duzue Euska Digitalen barruan egongo direla. Euskadigital.eus elbidera bidariko dizue gure domeinua, baina domeinua ez da aldatzen, eta lehen zeuden beste link guztiak ere hor jarraitzen dute, sarean zehar.eus gure webgunea. Ba, esan dakoa, onaino sarean zehar edizio honetaz, bi aste barru berri zengo gara zuekin teknologiari buruz hitz egiteko, eta baita ere espero dugu atalen bat edo elkarrizketaren bat egitea. Por cierto, proiekturen bat ezagutaraztea nahi baduzue, proiektu interesgarriren bat badaukazue hor, eta sarean zeharen horri buruz hitz egitea nahi baduzue, gure emaila ere daukazue eskuragarri, info@sareanzehar.eus. Eskerrik asko programa entzuteagatik, eta bi aste barru sarean zehar gehiago. Aio!